jarrita nahi dugun hori lortzeko. Eta lehenengoa da ikasleak euskara automatikoki hautatzea ikastolako kide guztiekin. Garbitzailerekin, irakasleokin, atezainarekin, paseabidean topo egiten duten gurasoarekin edo ez dakiz transportistarekin denakin automatikoki euskaraz egitea baita ikastola horretan egiten dituzten irteerak edo bisitaldiak eta orduan ere euskaraz aritzea. Eta baita ere beraiek harreman libretan daudenean, beraien denbora librean, kiroletan, jokoan ari direnean, hiru kasu horietan beti nolabait esateko automatikoki hautatzen den hizkuntza euskara izatea. Bigarren helburua da ikasleak konturatzea zein garrantzizkoak diren beraiek euskararen normalizazioan. Horregaz, kontziente izatea. Badugu zeregin bat, eta gu bagea hor importante. Eta bestetik, euskara erabilezkero normalizazio horretan eragile aktibo direla ere, hortaz ere jabetzea. Eta nolabait esateko, kontziente izate horrekin eta eragile izate horrekin, euskara gogoko izatea ere bai. Eta azkeneko helburu jarri duguna hor da ikasle eta irakasleen harremanak sendotuz ikastolarekiko identifikazioa lortzea edo handitzea ere esango nuke kasu askotan. Eta azken helburua da helburu bat lortzen dela kasi automatikoki ez dugu euskara elkarteko parteide dira ikasleak eta ikasle horrezkaria dela ikusiko duzuen bezala eta gu biok, teknikariak. Orduan, gu aritzen gara lanean parekotasunean. Guk proposamenak eramaten ditugu, ekintza desberdinak, kanpaina desberdinak, baina beraiek proposatzen dituztenak aurrera eramaten ditugu. Eta ez da bakarrik identifikazioa, ez da bakarrik lortzen taldeko kide gehanon artean, lortzen da baita kanporago, ez dakite, gure ikastolako ikasle bigarren hezkuntzako badakite zer dan euskaraz bizi, badakite gu garela arduradunak, orduan ez da batera harritzekoa, ez dakit, esan dugu, kirolak jarriko ditugu martxan, ez ditugu jarri oraindik eman dezagun, ez? Eta orduan martxe tortzei, eta noiz hasi behar kirolak, noiz antolatu behar ditugu, ez da gauza bat, gelditzen da 19 ordezkari eta gure artean gelditzen den gauza bat, zabaldu egiten da. Elkartean nola sortzen da, nola jartzen duen martxan, bi pauso ematen ditugu. Euskarako ordezkaria aukeratzen da eta ondorenean elkartea sortzen da. Euskarako ordezkaria aukeratzeko badago prozedura bat, ez gure ikastolan bigarren hezkuntzan gela bakoitzean dago gelako ordezkaria, euskarako ordezkaria, kiroletako ordezkaria eta ingurumeneko ordezkaria. Orduan kurso hasieran ordezkari hauen hautaketa egiten da. Hautaketa hori bideratzen da tutoritza koordinazioetatik. Orduan, han prestatzen dute horritxo bat eta ikasleik tutoritza orduan emate zaio horri hori bai eta hor egin behar dute gogo eta aztertuz zeintzuk izan beharko luketen ordezkari horien bete beharrak. Zein da eginkizuna, zein da bere lana ikasleen iritziz noski. Eta bestetik nolako perfila izan beharko lukete ze horiek ordezkari horiek, nolakoak izan beharko lukete. Orduan, hori tutoritza, esan duen bezala tutoritza koordinazioetik bideratzen da eta egiten dute gogo eta hori. Eta hor, euskaraz biziko taldea sartu egiten da. Kurso hasieran izaten da, bigarren astea, hirugarrena, gehienez ere, tak, ate joka, han aurkezten geure burua. Aitzakia badala, bestea dala, emirenek atxuko dizkizue, aitzakia desberdinak erabiltzen ditugula, baina nolabait esan nahi dioguna kurso hasieratik, hemen daude, badakizue, lehenengo mailakoi zertxo bai gehiago esplikatu behar zaie, beste ez, dakitelako gure berri badute orduan ez zaie esplikatzen, baina esate zaie, zuen beharro daukagu, lankidetzan aritu behar deu, gu bakarrik ez dugu ez pintatzen, eta hemen gaude. Da nolabait lehenengo oroigarria, urtean zehar asko izaten dira, eta izaten da lehenengoa. Eta horren ondoren egiten dena da elkartea sortu, eta elkarteko partaide izaten dira, izaten gea, euskarako ordezkariak, kasu honetan 19 izango dira, 19-20 ordezkari, eta miren eta bio. Eta hori akusiko dizkizue bera, aukerak eta egiteko aitzakia desberdin horiek eta baita ere elkartearen lehenengoak iazko.
iazko akta da. Hemen ikusten duzue, adibidez, aurten, aurten erabili deun hausnarketa saioa. Ikusten duzue. Lehenengo horri hontan, horri hau ematen diegu tutorei. Orduan, zehatz-mehatz esplikatzen diegu zer pauso jarraitu behar dituzten, zer egin behar duten, nola eraman behar duten hausnarketa saio hau. Orduan, tutorek aurretikan ikusten duzue. Saioak tutorek gauzatuko dute, tutoritza orduan, fotokopiak banatu, ahoz goratz irakurri, posible bada baieztapen bakoitzan komentarioren bat egin, eta bat, ondoren lauko taldeetan elkartu, ikasleek erantzunak idatzi jaso behar dituzte horri horretan bertan, bukatzen dutenean proposamen bilduma egin, eta gero ondoren euskarako ordezkaria aukeratu. Hau da, lehenagoko PowerPointan erakutsi dizuegun hortan, lehenengo irakurri ditugun galdera horiek, hau da egin dutena. Irakurri dizkitzuegu erantzunak. Ikasleek erantzunak idatziz jaso behar zituzten hori. Orduan, tutoreak badaki zer egin behar duen eta dena prestatuta dauka. Eta hau da, ematen zaiena ikasleei. Orduan, hemen, kasu honetan, Nekane Larrañagaren hitz batzuk dira, ikusten duzue, eta horiek irakurri ondoren, taldeka eseritak galdera hauek erantzuten dituzte. Eta galdera horien erantzunak jasotzen ditu tutoreak, eta gero guk bildu genitun, eta zuei erakutsi dizkizue lehenago, talde horietako erantzunak. Lehen urtean berriz, beste estilo bateko saioa izan zen, amitu. Orduan, lehen urtean adibidez, hemen, tutorei banatutako horria, hemen. Beti iten dugu berdina. Bai tutoreak eraman behar badu, bai beste irakasleen laguntza behar baldin badeu horrelako saioak aurrera eramateko, gubion arten prestatzen dugu dena, gidoi guztia goitik bera antolatuta dago. Irakasleentzako komodoagoa da, erresagoa da eramateko, eta ez da horrela arazoikan, gubio prestatutako izaten da. Orduan, hemen, lehen urteko hausnarketa saioan, tutoreak eramaten zuen baita ere, lehenengo ala izaten da, eta egin beharrekoak, eslogan aukeraketa eta euskarako ordezkari aukeraketa. Orduan, prozedura. Ikasleak 3 eta 4 taldeetan elkartuko dira, tutoreak esloganen zerrena emango die, aukeratutakoa SMS hizkuntzan idatziko dute, tutoreak talde bakoitzak hautatu duen leloa arbelean idatziko du, ikasle botazioz bat aukeratuko dute, denera 19 lelo izango dira, ikasleek aukeraketa gauzatu dezaten, gelak aukeratutako leloa gelako atean itxatxi, eta gero, guk kasu honetan egin duen, 19 gela badia, gela bakoitzaren sarreran, atean, zelokin pegatu eta jarri gendun aukeratu zuten lelo hori SMS moduan idatzita. Orduan, gelaz gela, bakitzi ardanik, pasaginan, DBH bateko gela guztitatik, gela banan-bana hartu eta ingendun paseua. Dauzkagu bi eraikuntza, DBH-koak eraikuntza batian daude eta batxileretakoak beste eraikuntza batian daude. Eta orduan, ingendun pasilloz pasillo gelako ate guztiak begiratuz, buelta guztia ingendun. Eta horrela bukaeran, beraiek egin behar zuten botazio bat. Hautatu behar zuten zein lelo SMS moduan, zein gustatu zitzaien gehien. Orduan, hemen dauzkagu leloak, eta adibidez, jartze genien adibide bezala SMS moduan nola azalduko litzaken, euskeraz bizi nahi dut. Hoxe. Eta gero, horren ondoren, euskerako ordezkaria aukeratu behar zuten. Hau musikak nire euskaraz gero esplikatu du. Eta hemen, behin ordezkariak aukeratuak izan ondoren, elkartea sortzen da. Aurreko PowerPointan azaltzen zen, igual askaxa marjunda, baina argazki baten
bileran genden, lehenengo bilera izan zen. Hau da, lehenengo urteko lehenengo bilera, orduan akta bat zatu genuen. Gaiak, lehendik labur, ze helburuak, ze proiektuaren planteamentua, ze gauza dauzkagun, ze asmo dauzkagun, eta gero planteatu genien, kanpaina batzuk egiten ditugu, kanpainak edo, egiten ditugu motxak, igual egun batekoak eta kitxo ekintzak. Beste hau adibidez, egin duen urte osoako. Orduan, musika niri euskaraz, izenburua jarri genien musika pixka bat hasteko. Orduan, gelan, DBH bat eta bikoek ordutegi ezberdina daukatenez, goizeko 9 eta besteek goizeko 8 egin batzuten. Orduan, aukeratu bat zituzten abestiak. Prestatu gendun horrelako taula bat, hemen beheran da, hemen. Eta orduan, ikasleek geletan, gelako tabloian jarrita, izenak idatzi eta botuak. Orduan, abestiak aukeratzi zituzten. Zer egite gendun gero, abesti horiek megafoniaz jartzeko, egutegi bat antolatu gendun. Orduan, ja bazekiten, azkenengo egun arte, zein astetan jarri batzun gela bakoitzak musika goizetan. Egunero abesti bat, bai? Eta horrelaxe, egin gendun lehen urtean. Euskaraz bizi mendibuzoia, honen beharrire eman genien, eta argiren pegatinak eman genizkien. Hemen, argi hemen dago, gustatzen zaie, beraiek egindakoa da, beraiek aukeratutakoa da, eta pegatina batzuk egin ditun, gero beraiek ordezkariek geletan bana ditzaten. Bueno, horren ikusiko dugu elkartearekiko ze ikusmira dauden, hau da, zer espero dute Euskaraz Biziko teknikariek zer espero dugun, eta zer espero duten ikasleek. Bueno, hor azaltzen den bezala, ikasleak proposamenen sortzaile izatea nahi dugu, hau da, guk taldean planteatzen dugu proposamenek iturburu bezala. Noski guk eramaten ditugu proposamenak, hori dalako gure lana, bai kanpainak eta bai ekintzak antolatzea, baina gero, beraiek sortzen zaizkienak, askotan ez dakit gu igual ez gauden jarrita, beraiek bezen jarrita goza askotan ez da esateko eta zatik ez du egiten olako txapelketa, unoko kartakin, ez dakit zerta beraiek esaten dutena guk onartu ite dugu, onartu eta gaina nahi duela izatea, nahi dugu beraiek sortzeaz, beti ere beraien gandik badatoz gerturagoakoak sentitzen dituzte. Nahi dugu baita ekintzen sustatzaile eta bitartekari bihurtzea. Gu askotan ibiltzen gea gelaz gela, edo megafonia erabiltzen dugu, zerbait esateko, oharren bat pasatzeko, ekintza baten parte hartzera animatzeko askotan ibiltzen gea, ez? Baina beraiek ere askotan. Esan nahi dut, kanpainaren bat prestatu baldin bada, beraiek izaten dira askotan horren berri ematen dutenak, edo zerbait jaso behar baldin bada, beraiek egiten dute hori, eta guk horren beharra izaten dugu. Bestetik jarri dugu dinamizatzaile eta euskararen erreferente izatea. Taldea dinamikoa nahi dugu izatea, ez dugu nahi elkartu eta antxe hon, eta ikusiko dezuek ere guk ez daukagula bilera egun finkorik, guk biok bai, laneako, baina ikasleekin ez guk ez dugu elkartu nahi elkartzea diren astero 15 hemen, ez gu nahi dugu elkartu zerbait da honen, gure aldetiken, haien aldetiken, eta hor dinamika bat sortu. Eta nahi dugu baita ere ikasleek izatea dinamika horren gune, erreferentea, euskaren erreferentea beraiek izan daitezen. Eta dinamizazio hori beraiek eramatea bai gelan, eta bestetik baita ere gu dinamizatzen, zer beraiek badira guretzako akuilu lana egiten dutenak, ez gu ez dakit oso nazeuta gaudelako, edo behar ikusten bali mote jo hemen, hau ja tokatzen zen, eta ez dugu egin, edo esan zutenin behar gendula, eta aste honetan elkartu behar gendula, ez dugu ditu, eta beraiek dira gu mugiarazten gu dinamizatzen gaituztenak, ez? Eta bestetik nola ez, nahi dugu laguntzaile izatea, ze bestela egia esan gauza asko eta asko ez genituzke aurrera emango. Adibidez hor lehenu ikusi duen iztun neurketaren emaitzak ikusi ditugu, ez? Iztun neurketak beraiek egiten dituzte beti.
Ez neurtzen da ez bakarri batxillerroko ikasleen erabilera, baita txikien, lehen hezkuntzakona eta aurre hezkuntzakona, orduan guk ezingo genuke aurrera eraman. Bi neurketa egiten ditugu, bat oso kurso hasieran eta bestea maiatz aldera. Eta gertatzen zaigu askotan hasieran ordezkarik oraindik aukeratu gabe egotea. Orduan, deitzen diegu aurreko urteko ordezkariei, beraiek badakite, horretan jarraita daude, eta orduan esaten diegu, zuek egingo dezue, orduan laguntzaile izatea noski nahi degula. Eta orain direnek esango dizue zer espero duten ikasle. Lehen Itziarrek esan duen bezala, guk deitu egiten dieu bilerarako, orduan beraiek protagonista izatea. Bai, bilera konbokatzen ditugunean, megafoniaz deitzen diegu, beraiek altxe egiten dira, jeisteko gurekin bileran egotea, eta gero laguntzaile baldin badia, noski, edozen ekintza antolatzen deulare, beraiek daude gurekin antolaketan. Hor daude, beste guztiak badakite beraiek antolatzaileak diala. Bai, ez dute ematen inungo simboloekan da zerrez, baina beraiek hor daude antolatzen nahi dira. Eta hori gustatu egiten zaie, protagonista ikusten dira. Gero beraien gogoko ekimenak bideratzea, saiatu egiten gea konturatzen pixka bat, leno beste Inigok esatezuna, modan SMS-en historiak, edo grafitianak, edo ikusi beraiei ze gustatzen zaien, zer da on modan. Guain dela urte batzuk egiten duen, karrera ziklistana, txirrindulari buelta orduan izatezan, eta haren ingurun, edo segun momentuan zer da hon bilatu, eta hori behintzako erakargarria izan daiteken zerbait jarri, ez? Edo goizetako musikak batzutan, goizeko 8:00, gu hola sartu behar da, burrunda bat, osutagar, ez dakitzea jarrita, atope megafoniatikan. Baina, behaie guztua sentitzen dira eta aurrea. Eta gero esperientzia interesgarri bat bizitzea. Talde honetan, dauzkagu DBH batetik hasi eta batxileratu bi arteko ikasleak, orduan batzuk 12 urte dauzkaten bitartean, bestek 18 dauzkate. Orduan, txikiak daude, zaharragoei behira, baina, abez esateuen, haua irikitzeuen, edo zer gauza, behira denbora guztian, ez? Eta zaharrenak berriz ikusten dute, guk hau ingendun, eta ez dakizet, hau kontatu iten dizkiete beste txikiagoei beraien esperientziak, edo behaiek ze bizitu ituzten, ez? Eta orduan, bihurtzen da oso esperientzia interesgarria. Gu askotan, egoten dira isilik eta beraiek hitz egiten dute, beraien artean, ez? Edo nola antolatzen dian. Bai noski, ikasleek espero dute baita ere tarteka klasea galtzea. Orduan, izate dute, deitu iguzu matematikako orduan goketan izeta. Baina, esan behar hori ere, ari dela pixka eta arazo bihurtzen, gertatu zaigu adibidez aurten izteun aurketarako deitutako, esan jotazien behar dut beti guk, eta horiken aurkezari gaukeratu gara ze klasea galtze dugu eta. Orduan, beraiek ikuste dugu, euskarak ordezkari izatea badala lan bat. Eta izan dugu, indela 2 urte bai, batek esan zegoen, berak etxean esan ziotela, klase asko galtzen zitula, eta ez dakit asko da, zer saiatzen geha, patio ordutan eta deitzen, ez nahi eta beti bat ez gustatu. Baina egia da, lana dala. Eta orduan klasea, oso ikasle hona dan horrentzako, ez zerbait zera dala. Bueno, taldearen egitekoa da ikasleak dinamizatzea. Eta ikasleak dinamizatzen ditugu bietara. Ekintzetan parte hartzera bultzatuz, eta gero ikusiko duen bezala, hausnarketa saioak gauzatuz. Ekintzei dagokienean esan behar da, saiatzen gehala ekintzat ezberdinak antolatzen. Bai denboran, eta baita ere estiloan, klasean, ez? Orduan, batzuk irauten dute urte osoa. Nirenek ere akusiko dizkigu diapositibatan. Eta beste batzuk irauten dute, 2 aste, 3 aste, txapelketaren bat baldin bada eta talde asko apuntatu baldin bada hilabete, eta beste batzuk 3 egun, holakoak ere baditugu. Klase askotako ekintzak antolatzen ditugu, era askotakoak,
ikasleen perfila oso desberdina dalako, klase askotako ikasle dauzkagu eta gustu oso desberdinetakoak. Eta gure helburua bada denengana iristea, edo ahalik eta jende gehiengana iristea. Orduan antolatzen ditugu urte osorako adibidez antzerkia, grafitia, txalaparta, iaz malabar ikastaro ere bai, aurtenez, eta gero horiek egiten dira, irrategintza ere bai, horiek egiten dira patio orduan, eguardian edo arratsaldean, bostan aldo gutxitetiken aurrera. DBH-ko lehenengo ziklokoek egiten dute irratia klase barruan, informatika eta euskara klasearen tartean, bi horien artean, baina adibidez batxierrekoek eta berak autonomia eta iniziatiba ikaragarriz beraiek ematen dute aurrera irratsaioa, beraiek antolatzen dute bere etxean dana, patio orduan elkartzen dira eta programa gauzatzen dute, eta hori beraiek egiten dute. Bestela, motxagoak direnak, izaten dira, noski kirolak, voleibol txapelketa, futbol txapelketa, horiek betian daude, eta gero, bestelako jolasak ere bai, brileta eta kartajokuk, ez dakit, pañuelitoare ikusiko dezue hor, mus txapelketa okurritzez zaiguna, okurritzez zailina, zehogaztatuko diren batzuk, beraiei okurritzeko bururatakoak dira, ez? Zer da guk egiten duguna, hor jartzen du parte hartzera bultzatu. Guk urte osokoak direnak guk proposatzen ditugu. Gure ardura da, hori eman behar duten irakaslekin hitzeikaz kanpoko jende izaten da, ez da izaten ikaskolako jendea. Irakasle horiekin edo monitore horiekin hitz egitea gure ardura da. Noiz eman dezaketen, nola emango duten, diru kontuak, dana gure gain gelditzen da. Gero guk ordutegiak eta haiekin adostuta, banatzen dizkiegu ikaslei eta bale. Eta bestetik, beste horiek patio ordutan egiten direnak, horien antolaketa ere gure esku geratzen da. Egia da, adibidez, kirolak antolatzeko momentuan, ez bakarrik euskarako ordezkariak, kiroletako ere sartzen dira gure euskara bizitaldean, bestela ez den duke gubiok, ez den duke asmatuko inolaz ere, batanak bat etortzen, kalendario bat iten, miren ez zer, miren ez logo nuke asmatuko. Baina ikasle, etortzei eta utzi guri eta behar itegue eta osoak itegue gaina. Orduan, kalendario hori, guk fotokopiatzen dugu, guk egutegi egiten dugu, itxasten da gelatan, emaitza jasotzen dira, jaso egiten ditugu, beraiek jasotzen dituzte, baina guk erregistroetan bildu egiten ditugu, hori dana, antolaketa hori dana, gure esku geratzen da. Eta parte hartzera bultzatze horretan, egiten duguna da, ikasleek bileran ematen zaie horria, esaten zaie nola izango da, jakiten dute beraiek, ohiuta daudelako, eta beraiek gelakidei esan, eta pareten, antabloian, itxasten dute horritxoa, ez? Eta gero handiken bi edo hiru egunetara, gu biok egiten dugu pasei, ez du gela batzuk, gani beste batzuk, eta gelaz gelakuten, eta animatu zeate, eta ikasturte osorako ekintzak direnean, ikasleak badaki oso ondo izena eman behar duen edo ez. Talako gauza bat, nolak izateko serioagoa izena eman behar da, ordaindu egin behar du, gutxi baino ordaindu egin behar da, eskolan gelditu behar du guardian adibidez, guraso jakin behar dute hori, jakiten dute. Baina adibidez, mus txapelketan parte hartu behar duen edo voleibolen hartu behar duen, askotan, ez dira apuntatzen, ez du izenik ematen, perez ematen direlako, eta gu jutegi apuntaz, txurin, apuntatu behar duen, zekele, holastegia, eta egia da, gehienetan, lortzen duela talde barrintzat ateatzea, eta hori ere, guk gure lana konsideratzen dugu, jutea eta animatzea. Aurretiken taldeko ordezkariek egiten dute, ikasle ordezkariek egiten dute lan hori. Ben daukagu, baina guk konsideratzen dugu hori ere gure lana dela. Eta orain mirenek errutxiko dizkizue, ze erregistro erabiltzen dikeun eta ekintza horietan izen emateko. Adibidez, kaso honetan, hori beti aztu izan. Hola, baina hola. Hola oso beti. Hola. Pañuelitatzen ikusten. Ni enpeñatu nintzen pañuelitoa jolastu behar gendula, horregatik izan. Ikusten zu, ez beti da futbola, saskibalo, hauxe, apuntxuko ezkuteko askarra horralde. Pues brile, pañuelito zaitzen, bai? Hau bat. Bi.
Hau da adibidez, lehen urteko martxoko egutegia, bai? Urdinez DBH batekoak eta berdez DBH bikoak futbola eta voleibola zan. Eta, karo, hau edenak antolatzen, ikasleek antolatzen dute, hau. Zeda, zeinek zeinen kontra jolastu behar du, zenba buelta eman behituetio finalea aiatzeko, kriston historik. Eta orduan, behaiek antolatzen dituzte, badakite zeinen zenbat aldiz jolastu behar zen. Ez que emozionarritea, eta orduan. A ber, zer da? Hau da, kartel bat jarri genduna pasilloan jolastu orduko finala. Mur txapelketan, gure kontra jolastu zuten, eta... Alizinte hoizan, gu aiatu ginen zuzenean finalera. Eta zuzenean finalea, eta hoizan, gure kontra jokatzea zara helburu, askona bintzat. Hau egia adibidez urte osoko ekintzadiek, antzerkia eta txalaparta, eta horrela. Hau egia geletan jartzen ditugun kartelak. Hau irrati saio baten, irakasleen abotsak entzun behar zituzten, 10 eskalduntasunaren inguruan. Baina, kuestioetan esatea zer esaten zen, baizik eta norra irakasle edo langile, ikastolako langile asko sartu ginen hortan, eta beraiek entzuten zuten esaldia, baina kuestioetan asmatu behar zutela zeintzan irabazia. Eta txarteltxo honetan, bakoitzak idatzi bertzun, zein irakasle irutzen zitzaion zala. Tateko klasean moztu hori da irrati taldearen logoa edo. Bueno, esan dugunen taldean dinamizatzen saiatzen gara, ekintza horien bidez eta baita ere hausnarketa saioak gauzatuz. Lehenengo, esan behar du, hausnarketa saioak esaten dugunean ez dugula esan nahi zerbait serioa, ez beti. Batzutan serioa da, ikusiko duzuen bezala, irakasle gidatuta izaten da, eta euskararen inguruko hausnarketa argia, esplizito izaten da, ikusten da, ez zertan egian. Beste batzutan ordea, da zerbait oso ludikoa, implizitoki aige euskararen inguruan oski, baina beraien iritziz edo beraientzat jolas modura aritzen geha. Guk hausnarketa esaten dugunean da, klase ordutan gauzatzen ditugun ekintzagoa saioak. Orduan, hor batzutan, lehen esan duten bezala, irakasle gidatzen dituzte, beste batzutan euskarazistiko teknikariek gugeuk bi kasuetan bai batean eta bai bestean arduradunen implikazioa ezinbestekoa da. Beraiek badakite saioan hundik enora jungo dan, orduan irakasleen laguntzaile izaten dira, eta guk gidatu behar baldin badugu, beraiek, ordezkariek dira gelakidei esaten ditena. Ekintza hau, saio hau ingo da, ola, helburua jartzen baldin badu, ze batzutan ez da jartzen helbururik, gu badegu helburua, baina ez da girazten. Orduan, hau ola egingo da. Orduan, beraien implikazioa hor ere importantea da. Erakusko dizkizuen direnek, batzuk. Konpromiso kanpaina ezin dela bilitza, baina guk ingen duna kasartzen latza, publizista genitzetan, baina guk ingen duna. Orduan, hau da irakaslei pasadeniena, handi. Bai? DBH bat 3 eta batxilleratoko bat eta ekoei, abenduaren 3ko astean. 3 saio klase ordutan, gehi euskararen eguneko sinadura bilketa. Materiala